Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak oratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, jainkoak bere eskuz salbatuko gaitu. Zein gozota eder den anaiok elkartu, eta denok batera jainkoak oratu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bihotz berritzera dei egiten gaituen Jesukristoren grazia izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, apaltasunez eskari ezaiogun jaingoikoari barkamena, bere errukia eskatuz. Jesus jauna, gure errua garbitzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, salvamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure grazia miragarriak era guztietako bedeinkapenez aberazten gaitu. Egizu, gure izaera zaharretik biziera berrira aldaturik, presta gaitezela zeruetako erreinuko ospeaz gozatzeko. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Danielen profezia liburutik. Egun haietan, jende taldeak heriotzara kondenatu zuen Susana. Orduan Susana goiua handiz esan zuen: betiko jainko, ezkutukoak ikusten eta gauza guztiak gertatu baino lehen ezagutzen dituzuna, zuk ongi dakizu gezurrezko aitormena egin dutela nere aurka, baina horiek beren gaiztakeriaz nere aurka asmatu duten horretan, errugabe izanik ere hil egin behar dut. Entzun zuen jaunak Susanaren otoitza, eta hiltzera zeramatela Daniel izeneko gaztetxo baten gogozantua argitu zuen jaunak. Eta oiua handiz esan zien: ez dut nik erantzukizunik honen heriotzan. Herri guztiak harengana itzulirik esan zion: zer ari zara esaten? Danielek jendearen erdian zutik esan zuen: Israeldarrok, hain zentzugabeak alzarete, auzia aztertu gabe eta frogarik gabe kondonatu duzue Israeldar emakume hau. Itzul auzitegira, gezurrezko aitormena egin baitute horiek emakume honen aurka. Berehala itzuli zen jende guztia eta herri arduradunek esan zioten Danieli: eser zaite zu gure erdian eta mintza, jainkoak zaharrei dagokien zeintzua eman baitizu. Orduan Danielek esan zien: bere izitzazue bata bestea gandik, eta nik galdegingo diet. Bereiz jarri zituztenean, bati deitu eta esan zion:
gaiztakerian zahartu zaren horrek. Orain datuzkizu gainera, gaur daño egin dituzun pekatuak. Epai zuzengabeak eman dituzu, errugabeak kondenatuz eta errudunak askatuz. Jaunak esanaren kontra, honela baitio, ez eman heriotzara errugabea eta zintzoa. Ea bada, emakume hau mutilerekin ikusi duzunez gero, esan zein zuhaitzen azpian ikusi dituzun elkarrekin. Akazia baten azpian erantzun zuen hark. Danielek orduan, ederki, gezur horrekin zeure burua galdu duzu. Jainkoaren aingeruak hartu du, zigorragindua eta erdibi egingo zaitu. Ura bidali ondoren bestea erakarri, ekarrarazi eta esan zion. Kanaango arrazakoa zarazu eta ez judakoa. Edertasunak liluratu zaitu eta irrikak bihotza okertu dizu. Horrela jokatzen zenuten Israelgo emakumeekin, eta haiek beldurrez zuekin etzaten ziren. Baina oraingoan, judako emakume batek ez du jasan zuen txarkeria. Ea bada, ezadazu zein zuhaitzen azpian aurkitu dituzun elkarturik. Haritz baten azpian erantzun zion. Danielek orduan, ederki, gezur horrekin zeure burua galdu duzu zuk ere. Jainkoaren aingerua zain dago ezpatarekin, zu erdibi egiteko. Biok garbituko zaituzte. Orduan, batzar osoa oihuka hasi zen, eta jainkoa bedeinkatu zuten, beragan itxaroten dutenak salbatzen dituelako. Ondoren, bi zaharren kontra altxatu ziren, beraien aitormenaz forogatu baitzuen Danielek gezurrezko testigantza egin zutela. Eta lagun urkoari egitea pentsaturik zuten gaizkia egin zieten beraiei. Moisesen legearen arabera hil egin zituzten. Egun hartan, pertsona errugabe bat salbatu zen. Jaunak esana. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean, larregurietan etzan arazten nau, urbazter lasaira eramaten eta indarrak dizkit berritzen, bide segurutik narama bere izenari ohore eginez. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Zure hartzain makileak lasaitzen nau. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Maia atontzen didazu, etzaien begibistan, olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dut edontzia. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Zoriona eta maitasuna ditut lagun bizitzako egun guztietan, eta jaunaren etxean biziko naiz, amaigabeko egunetan. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin baizaude. Zure hitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Nik ez dut atsegin gaiztoaren eriotza dio jaunak,
jokabide aldatu eta bizi dadila baizi. Zure hitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien fariseuei, ni naiz munduaren argia, niri jarraitzen didana ez da ilunpean ibiliko, izango du bizirako argia. Fariseuak esan zioten, zuk zeure buruaren alde egiten duzu aitormen, beraz, zure aitormenak ez du balio. Jesusek erantzun zien, nik aitormen neure buruaren alde egiten badut ere nire aitormenak balio du. Ongi bai dakit, nik nondik etorri naizen eta nora noan, baina zuek ez dakizue, ez nondik natorren ez nora noan. Zuek gizaerara epaitzen duzue. Nik ez dut inor epaitzen. Eta epaituko banu ere nire epaia baliozkoa izango litzateke. Ez bai dut nik bakarrik epaitzen, bidali nauen aitak eta biok baizik. Eta zuen legean dago idatzia. Bi lagunen aitormena baliozkoa dela. Honela bada, nik neure buruaren alde egiten dut aitormen, baina bidali nauen aitak ere egiten du aitormen nire alde. Haiek galdetu zioten, non da zure aita? Jesusek erantzun zien, ez nire aita ez gaituzu ezagutzen. Ni ezagutuko baninduzue, nire aita ere ezagutuko zenukete. Tenpluan irakasten ari zela, irukutsa ondoan, egin zituen Jesusek adierazpen hauek. Hala ere, ez zion inork eskurik erantzi, ez baitzen artean iritsia haren ordua. Jaunak esana, gaurko lehendabiziko irakurgaian, Susanaren historioa kontatzen zaigu Danielen liburu hortan. Eta Susanaren historia, dudarikan gabe, egun hauetan bere zentzua dauka. Atzo entzun genuen evangelioan nola Jesusek barkatuzun adulterioa harrapatutako emakume hura. Nola barkatzen duen. Nola barkatu zion, nola salbatzen duen, nabizi bere akusatzaileen gandik liberatzen du, eta gero berak, Jesusek, barkamena ematen dio. Eta askatzen du bere pekatutikan. Hortarako etorri delako Jesus mundu ontara, gu pekatutik askatzeko. Guk egin ditugun pekatutikan askatzeko berak ordaindu ditu gure pekatuaren ordaina berak egin du. Bera da gure abokatua, bera da gure epaileare bai, aita epailea da, bera epailea aita errukitsu bezala, epailea dugu, eta baita ere Jesus da gure salbatzailea, denak batean. Abokatua, epaile errukitsua, eta gure salbatzailea, gure pekatuen ordaina, ordaintzen duna baita ere gurutzean, gugatik. Eta horrela, aske egiten gaitu, eta eskatzen digun kondizio bakarra da, ez gehiago pekaturik egiteko. Gaur berriz Susanaren testimonioa ikusten dugu. Susan ere akusatua izan zen, bi zahar, garai hartako judutar zahar berde horietako bi gaitikan, akusatua izan zen adulterioa egin zuela. Beraien nahi zuten berarekin adulterioa egitea, eta zunean berak hori egiteko asmorik, bere negazio eman zienean gizon zaharraiei, gizon hauek akusatu egin zuten faltsukeriz, adulterioa egin zula Susanak. Eta Susana kastigatua izaten da heriotzara. Eta horra agertzen da Daniel, bere salbatzaile bezala. Espiritu Santuak argiturik, jainkoak erabiltzen du Daniel, justizia egiteko, Susanaren kasuan. Eta azkenean Susana
libratua izaten da baita ere akusazio faltsutikan. Evangelio edo irakurgai honek ere bere zentzua dauka egun hauetan, ez? Jesus dator, eta hori ospatuko dugu, orain aste santuan, Jesus dator gu ere askatzera, eta aldi berean Jesus epaitua da, Susanaren antzera epaitua izan zen, faltzukeriz, gezurretan. Dutarrek, Jesus gurutziltzatu zuten eta epaitu zuten gezurrezko testimonioekin. Eta Jesusen testimonioak, aitaren testimonioak etzun izan baliorikan hasiera batean. Susanaren testimonioak baliorik ez zuen bezala, garai hartan. Eta emakumearen testimonioak ez zutelako baliorikan. Jesusi ere berdin gertatzen zaio. Bere testimonioak, aitaren testimonioak, gaur evangelioan Jesusek esan diguna, ni badut testimonioa, neurea, eta baita ere aitarena, baino ez dezue sinesten. Ez diozue baliorik ematen. Eta horregaitikan, testimonio faltsuekin, judutarrek egin zituzten testimonio faltsuekin, Jesus gurutziltzatu egin zuten. Baino, naiz da Jesus gurutziltzatu izan, hori beharrezkoa zan, jainkoaren planetan, gu pekatutik askatzeko, eta hala ere, naiz da Jesus gurutziltzatua izan, 3. egunean jainko aitak berpiztu egiko du. Salbatu edo berpiztu egiko du. Hau da, bere konfidantza, bere entrega, bere konfidantza, jainko aitak premiatzen du edo ematen dio, honetzia ematen dio. Susanak ere, bere eriotzatikan askatzeko aukera izan zuen, pekatu eginez, entzuna izan, fideltasunean jokatu zuen, eta gero jainkoak hori ere premiatu zuen, Daniel bidaliz. Jesusi ere, jainko aitak, bere fideltasuna, bere eriotzara arteko maitasun hori, eta entrega hori, jainko aitak ere, honetziko du, iztueraren bitartez. Eta hor, dudarikan gabe, agertuko da, egia, iztuera momentuan. Soldaduak gurutzean esango duna, iztuera momentuan konfirmatzen da. Hau da, benetan jainkoaren semea, gure salbatzailea. Hoxe ospatu behar dugu hortarako prestatzen egea egun hauetan, presta gaitezen beraz. Jainkoa gure bihotzetan jasotzera, bere testimoni hori jasotzera, bere egi hori gure bihotzean jaso eta bizitzera. Hala izan dadila. Garizumako 5. astean Pasko jaia handiaren atariraino hurbilduko gara, eska dezagun bihotz berritze bidean ere aurrera egiteko grazia. Santu izatera deituak, baina oraindik bekatari garenok ahalegindu gaitezela, jainkoaren deiari erantzunez geure jokabideak zuzentzen, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Munduan gaizki epaituak eta bidegabe kondenatuak direnentzat izan gaitezela kristauok, Daniel gaztea bezala, babesgabekoen babesle, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Lan gogorretara behartuak, gerlari izateko baituak, kartzeletan torturatuak edota gizartean bastertua daudenei erakuz diezaiegula, kristauok laguntza eskeniz jainkoak dien maitasuna, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Evangelioko emakumeak bezala, suma dezagula guk ere Jesusen barkamenaren poza eta biziera aldatzeko asmo sendoa, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Jainko aita errukitsua zeure zemea bidali diguzu, zure barkamenaren seinale egizu erantzun diezaigula, zure erruki horri geure bizitza zintzoz, Jesukristo beraren bitartez. Amen.
Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jagoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizu ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortua, egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jagoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekardizu nardo hau matzunduaren indarrak eta gizona lana sortua, egingo zaigu biko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Misterio santuak ospatzean jauna, geure bihotz berritua eskaintzen dizugu pozik, gorputzeko penitentzien fruitutzat, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jaiko alguste du beti ereko horri. Zu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak harima garbiturik, zuri esker posez doaz urtero pasko misterioetara. Otoitz gehiago eginez eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta. Hangoikoaren seme alaben grazia betera hel daitezen. Horregaitik, geru eta goien geruekin ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, behaintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizirak, Osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun hilaren egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua iso. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen betza. Berak zaldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu, eta eskerrak emanez, atitu zuen, eta bere ikaslei eman zienez. Hartza zue eta jan guzti jokonetatik. Haun ere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, alundoan, zaharturik, zere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zienez. Hartza zue eta edan zio gonetatik, haun ere odolaren kalizta eta. Berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko zuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregetik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Hilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen zuri eskerrak emanez, altarean zeure zerbitzari onartu gaituz.
Eta apalki eskatzen ditugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Ana Mari, Carmen eta Milagros. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jakoikoaren ama Maria Virginia Toatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin haiekin batean, horrez zaitza, zu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, zurekin eta honengan, zuri jangoikoa eta algusten horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Naiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker. Pekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea kospe eta indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea eman. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Zure gogoaden bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batazu. Errege bizi baitzerak izaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuki. Eta zure espirituarekin. Maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, maiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotza. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontzuak maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko naiz. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzera, agindu gozoz lotu ginduzun, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, zure gorputza lotzera, zuaiz gerria adarrarekin,
bat egiten den antzera. Batasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, bat egin ikan zurekin. Zeran osoa eskaintzen zara, izanaz gure hatsegin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi hutsegin. Etxaiak bere tentaldietan, ez du inolaz etxiko, eragozpenak kendu izkiguzu, guk ezaitugu utziko. Batasun honek iraun dezala, gure bizitza guztiko, azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Egin dezagun otoitz. Zure sakramentuen graziak sendotu gaitu, Jauna, egizu garbi gaitzala geure jokaera okerretatik Kristori jarraitu zugana bizkor joan gaitezen. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gogoratu bihar, meza ondoren, ez baizik eta sortzitan, izango degula konfesioen ospakizuna. Prestakuntza egingo dugu, deno batera hemen, sortzitan, eta gero baizak etorriko dia, eta aukera izango dugu, bakoitzak konfesteko. Gobidatzen zaituztet, horrela prestatzera, egun santu hauek, eta Pasko jaiak. Eta jaso orain berenkapena. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. berenka zaitzatela, jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerra jainkoari. Ama maite Maria, egi guzu labur, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Aingeruzko lirio, estimagarria, usai gozoz kolore, zerutik jaitxia, gorde gaitzazu ama, guztiz maitatia, ez dezagun zikindu, onbide
Maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun.